Arratsaldeon. Eta arratsaldeon guztioi, arratsaldeon ona Donostiako Koldo Mitxelena kulturunera etorri zaretenoi, eta baita etxetik Euskadi Irratiaren bidez entzule zaituztegunoi ere. Arratsaldeon eta ongi etorri. Gaurko saio honetan, Pedro Mari Otaño Zizulkildarraren itzala dugu gai. Baina izenburua ez da nerea, beste zizulkiltar batena baizik. Teodoro Mujika adiskidearena. Arek idatzi zuen bertso hau, liburu hau, hemen eskuetan daukadan hau, Errekaldeko intxaurraren itzala du izenburua liburu paregabe honek, eta beraren baimenez hartu diot izenburua. Eta kontraazalean honelaxe dio Antonio Zabala langile argiak. Jose Bernardo eta Pedro Mari Otaño bertsolaria haundiaien maisutasuna leialki aitortzen du Mujikak liburuaren izenburuan. Errekaldeko intxaurraren itzala. Intxaurrura baitzan Pedro Mariren Argentinako ametsak eta herriminak biltzen zituana. Baita erearen bertsogintza dotorearen irudia ere. Eta horixe dugu gaurko saio honetan gai itzala. Otañoren ametsak eta herrimina gogoratu, haren bertsogintza dotorea gozatu eta haren itzal emankorraren berri eman. Horretarako, hementxe ditugu 3 bertsolari lagun gurekin. Jon Azpilaga, Angel Mari Peñagarikano eta Patxi Iraola. 3 bertsolari ezberdin, baina 3 Otaño zaleak. Izan ere, 3 egin dira bertsolari Errekaldekoaren itzaldean. Beraiek aitortuko diguten bezala. Eta besterik gabe, hasiko gara, Pedro Mari Otañoren zenbait bertso gogoratuz. Lehenengoa, Angel Mari Peñagarikanok kantatuko digu. Aurrera, Angel Mari. Pedro Mari Otaño, 3. aldiz eta azkenekoz Ameriketara joan zenean, 51 urte zituen. Egun hortan bertan, Pasaiako portutik atera zen, egun hortan bertan, bete zituen 51 urte. Gizon gaztea, sasoikoa, Angel Marik aurten beteko ditu 51 urte, hemen aurrean daukazuenok ikustezakezuenez. Oraindik gizon gaztea, Otaño ere gizon gaztea, eta emaztea eta 3 aur berarekin zituela, 3 mutil berarekin zituela abiatu zen San Polikarpo egunez, urtarrilaren 26an Pasaiako portutik. Eta orduan, Otañok bertso bat kantatu hemen zuen. Pasaian bildu zen jendetza agurtzeko. Bertso hau ere, Teodoro Mujikari zor diogu. Ez balitz Teodoro Mujikarengatik, gaur ez genuke gurekin bertso hau izango. Berak bere osabari ikasi, eta horrexegatik dakigu bertso hau bota zuela Pedro Mari Otañok, berak Antonio Zabalari kontatu eta Antonio Zabalak bere liburuan argitaratu bezala Pedro Mari Otaño eta bere ingurua liburu bikoitz zoragarri horretan. Beraz, Angel Mari Peñagarikano kantatuko digu, orain Pedro Mari Otañok Euskal Herrian kantatu zuen azkeneko bertsoa. Enua borondatez beharrak naraman, nerekin daramazkit 3 aman. Inokin goratu nahi badu neren gana, pozik egingo diot
posible den dana. Jendetza haundia bildu hementzan Pasaian otaino agurtzera. 1898ko urtarrilaren 26an San Polikarpo egunez. Besteak beste, han omentzan txorrita handia ere. Haren bi bertso kantatuko dizkigu orain, eta nik uste horretarako ez dugu aukera hobeirik izango pasaitar bat ekartzea baino. Jon Azpilagak, bai, egia da, Bizkaian gizona egintzala jaio ordea Pasaian jaio zan, eta berari emango diogu hitza gogora ditzan txirritak kantatu zituen bi bertsoak. Hilbeltzilaren 26an San Polikarpo eguna, makinat jendek antxo aldera, pausua eman deguna. Amerikara dihu alako, gure Pedro Mari ona, zierto dakin familiati, aita faltatzen zaiguna, zein egetzuen istimatuko, alako bizi laguna. Utzi dituzu leku zabalak, utzi dituzu mendiak, utzi dituzu Espainiako anaita lagun haundiak, zuri begira tristetu zaizkit, alain euskien begiak, oik nola diran bire luzian, korritzen duten zubilak, orandikan bat gertaliteke, juntatutzia gubilak. Bai, oraindik han bat gertaliteke juntatutzia gubilak egin zuen amets txirritek. Amets hori etzan ordea bete. Baina txirritak gehiagore esan zuen bigarren bertso horretan. Begiak nola diran bide luzian korritzen duten zubilak. Zenbat joan etorri egin ote zituen Pedro Mari Otañoren bihotzak, Pedro Mari Otañoren bihotz begiek Argentinatik Euskal Herrira. Han txabola aurrean zeukan onbu izeneko arbola hartatik Errekalde basarriko atariko intxaurrera. Onbua, dakizuenez, Argentinarrek maiteen duten arbola da. Hemen daukagu landare bat, onbuaren landare bat, hemendik 2 hilabete eskasera edo zizurkilen aldatuko den landarea. Eta horrelako bat zeukan aurrean, txabola aurrean, Pedro Mari Otañok.
Eta zuaitzarrek nunbait errekaldeko intxaurrek hartzen gogora, eta antxen amets egiten aurrean zeukan onbuari begira amets egiten, eta bertsoa jarri ere bai bikainazkoak, hain bertso ezagunak eta unkigarriak. Badokat bertso hauen inguruan historio txiki bat. Nik edadeko pertsonak negarrez ikustea ez da hain gauza, ez dakit, eguneroka behintzat, baina beste lagun batek eta biok ikusi izan ditugu gizon heldu askoak bertso hauek kantari bai baten inguruan, soziedade batean, eta negarrez, oihartzunen, eta haiek ere izango zituzten beren oroitzapenak. Horregatik, oraintzen bertso horiek gogoratuko ditugu, eta bi kantatuko dizkigu Angel Mari Peñagarikanok. Txapol ondoko onbulaztana, maitatzen zaitut gogotik, eta bihotza erdibitzen zait, joatian zure ondotik. Nere burura ekartzen dezun, oroimen gozuagatik. Zure itxura ikusi nahi dut, ez dizut eskatzen frutik. Ni hemen bizi naizen artian, arren egon zaitezutik. Nere lagunik maitatuena, onbulaztana zuzera. Argatik nator zure kolkora, ni malkoak isurtzera. Iduriturik naramazulan, atariko intxaurpera. Beti izango zaitut goguan, baina joan nahi dut ostera. Euskal lurreko arbolpe hartan, nere ezurrak ustera. Baina Pedro Mari Otaño ez zen gehiago Euskal Herria itzuli. Argentinan hiltzen eta bertan gelditu ziren haren ezurrak ere. Ona heriotzaren berri iritsi zen, eta berriarekin batera samina eta nahigabea. Samin eta nahigabe horiek 3 bertsotan azaldu zituen txirritak. Orain Patxi Iraolak kantatuko dizkigun 3 bertso hauetan hain zuzen. Hemen zizurki
eskola handikoa ta euskaldun zuzena. Ameriketan urte askuan izana, Pedro Mari Otaino zedukan izena, amaika berso polit harrita hilzana. Zerrerik izan, hirugarren bisitan Amerikan hilzan. Izurkilko seme bat eza aingizon humila, euskaldun jakin zua eskolaz abila. Zenbat saio eginak legezarren bila, nik aginduta ez da jangoikuak hila. Erdian gertatute dila. Hiltzen Pedro Mari Otaino ez ordea haren bertsoen oihartzuna. Eta bertsoak batzuk liburuetan bildu ziren, beste batzuk herriaren oroimenean jaso. Eta geroztik, hainbeste urte pasata gero ere, hemen dabiltza ahoz aho gure artean hainbat bihotzak ukituz, eta baita bertsolariak sortuz ere. Orain, beraiekin hitz egingo dugu. Orain arte kantatu egin ditugu bertsoak. Orain, bertsolarien testigantza entzungo dugu. Hirurak, hemen ditugun hirurak, baitira nolabait esateko Otainoren seme. Eta hasi Jon Azpilagarekin hasiko gara. Jon Azpilaga berak aitortu digu Pedro Mari Otainori asko zordiola. Eta gainera oso txikitatik zaletu zela Pedro Mari Otainorekin. Nola da hori, Jon? Bai, ni 12 bat edo, 12 urte 13 edo, izango nion. Berriatun bazan taberna bat, kanpetxa, oain estankoa da, baina orduan taberna zandan bizartegi bat zen, tabernaren barruan alako gela baten, eta gu mutiliko eskorre area jute ginen bizarra kentzea, ez, hilea begitzea. Da hango nagusiak, taberna hartzako nagusiak, bertsolaria deitzen zitzaion liburu bat zeukan, da joaten hitzen bakoitzean ematen zien, irakurtzeko. Da harrek Pedro Mari Otainoren bertso mordo bat zeukan. Danagonak. Da nik ordurako ere banegizkin Pedro Mari Otainoren bertso batzuk.
aita semeenak eta mutil koskor bat ditzu aurreko talako batzuk. Baina handik ikasi nituen, danak nik ez dakit zenbat ikasi nituen asko, behintzat Kubako anaien gerrakuak eta beste, danak oin astuta duzket, baina nik uste dut nire bertsotako itxura behintzat handik hartu nuen, Pedro Mario Otaño nantzekoa izan nahi nuen, behintzat narradore bezala, denetatik zeuganare, baina gauzak esaten da, ni ordutik egin nintzen bertsolari. Beraz, taberna berezia zanura, edo bizartegi berezia zanura. Taberna, bizartegia... Bai, denetatik egin eta pena zen, liburu gura galdu inda gainera, oin ez dakiten undan bat emati eman zigula eta oin galdua da. Beraz, ura izan zen zure bertso eskola? Bai, iguazan nik handik ikasen ditun, ez Pedro Marina bakarri, beste gehi ere bai. Senpelarrenak eta txirritanak eta denena, baina bereziki nire izpilua Pedro Mario Otaño zen. Hori 12 urte zenituela? 12, 13, hola. Bueno. Orduan hasi nintzen, koplarita barda. Jon Azpilegaren baimenarekin 13 urte aurrera egingo dugu, eta 1960 urteko bertsolari txapelketan jarriko gara. Beraz, orain dela 27 urteko kontuak. Bertsolari txapelketan nagusian, goizeko eta arratsaldeko saioa izan ziren, eta goizeko saioan 8 bertsolarik hartu zuten parte, eta 8 horietatik epaimahaiak 4 berezi behar zituen lehendabiziko aukeraketa batean, eta gero 4 horietatik 3 utzi arratsaldean basarrirekin batean txapela jokatzeko. Lehendabiziko aukeraketa egiten hasi dira, eta antxen aukeratu dituzte, 4 aukeratu behar eta 3 ateratzen. Eta antxen aukeratu dituzte, Ustapide zana, Salvador zana, Matxin zana, eta 4. falta. Eta 4. hori aukeratzeko, 3 bertsolari omen zeuden enpatean, berdin. Eta 3 bertsolari horiek ditugu, orduan 33 urte zituen Lapar bat, Narbarte Xalto, Gipuzkoar bat, 36 urtekoa, Oiartzuarra, Jose Joaquin Michelena Undia, eta gazte bat, 25 urtekoa, txapelketa hartako errebelazioa gaur esaten da bezala. 25 urte, Bizkaitik etorria, Jon Azpilaga. Eta kartzelako gaia jarri behar da, eta puntua jarrita izan zalen da biziko bertsoa, eta ordukua da bertso hau gerostikan askok kantatu eta gogoan hartu dutena. Belgatarren erregin eginda Fabiola, eta tartean Xalto Narbarte, eta Xalto Narbarte jakin ezin zan, Fabiola eta pasanik ere ez. Eta antxe bukatu zuen hola bertsoa ezanez, antxen petatzuten de zerbait badagola, eta bertsoa bukatu zuen, eta gero etorri zan gaia. Eta gaiak Alfonso Irigoyenek hitzez eman da hauxe zan. 3 bertso bota behar dituzu, bertsolari zaharren gainean daukazun iritzia azalduaz. Beraz, kartzelako gaia, 3 bertso kantatzeko, bertsolari zaharren iritzia, haiei buruz zer nolako iritzia duzu. Eta antzen azten zaigu 25 urteko Jon Azpilaga kantari. Arraskero ez ditut entzun da ikusirein. Ni zer esango dizuet bada, lehengo zarraiei begira, penagarri da baino hemendik, aspaldi zamar joan dira, eta gazteak eman nahi dugu, aldan ondoen segira, baino oraindik asko zazobe,
zarraiek bizi balira. Izen batzuak kondairak ditu, oroimen garriz jarrita, gu baino askoz hobeak ziran, hori nago igarrita, garai bateko pelota otaino, ta hirugarrena txirrita, gu zerrarraio egiten dugu, toki ontara etorrita. Peiotainoren bersuak entzun, da bat hartzen du beldurrak, Ameriketan gelditu ziran, bersolai honen ezurrak, zertako dira etzaiak eta zertako gauza maltzurrak, bersolaririk onena antxen, estali bazuen lurrak. Ez da harritzekoa, bertso horiek entzun da, Jon Azpilaga pasa izan txapleketan aurrera. Ez bakarrik saio hortan, arratsaldeko saiora ere pasazan. Baina Jose Joakin Mitxelenak ere aipatu zuen, eta gora aipatu zuen, Otaño. Otaño xenpelarrekin batera. Handik 2 urtera, hurrengo bertsolari txapelketa nagusian, berriz azalduko da Otañoren izena, eta ez nola nahi ere. Orain ere, kartzelako saioan gaude, baina arratsaldeko saioan, eta txapela dago jokoan. Eta aurrez aurre, basarri eta ustapide. Eta ze gai jarriko, gai jartzaileak, eta honako hauxe. Batzuk diote, ona litzakeela bertsolariak santu bat, patroitzat izendatzea. Zer deritzazu horri? Ongi iruditzen bazaizu, zein izendatuko zenuke bertsolarien patroi? Eta kartzelara eraman dute ustapide eta antxe gelditu da basarri mikrofonaren aurrean. Eta ordukoa dira basarriren 3 bertso haundi. Bukaera bakarrik gogoratuko ditut. Itali aldera naiz begiratzekua, seme bat izan zanan guziz grazizkua, aukeratuko nuke Frantzisko Asiskua. Bigarren bertsoa bukatzen du. Frantziskoren fama gaur zabaldua da nunai. 8 zakarra ere hartzen zuen anai. Nik beste zaindaririk behintzat enuke nahi. Eta 3. eta azkenekoa, 10. txikia, hau ere, nik botoa eman dut nola edo ala. Hemen ere ikusten dut Frantziskon itzala, zuek eta ni luzaro, kontserba gaitzala. Hoiek izan ziren basarri handiaren bertsoak. Jakizuenez, Otaño zale purrukatua basarri ere, eta ondoren dator ustapide. Eta ustapideri ere gaibera jarri, eta zorionez jasota dauzkagu, zintan jasota dauzkagu ustapideren bertsoak.
entzun, zakar xamar entzuten dira, orduko grabazioa da, grabazioa ez da ona, baina merezi du 3 bertsoak entzutea, naiz eta 3. bukaera jendearen txaloak jaten duen. Beraz, orain entzungo ditugu Uztapideren bertsoak, Uztapidek orduan 51 urte zituen. Berriro ere, zuek ontzat hartu, gure bertsoak kantua. Pozgarri baizain irigoienek, esaten dian kontua. Behar genuken usaindani bat, eu ezagizon kontua. Zein eukeratu ote dezala, miguretako santua. Golpe batian gauzak ez dira, askotan jartzen buruan. Honek ezaten ziabeneko, nik ezatotzen neguan. Eozein ezin jarriko egu, bersolarien moduan. Santuak nola egon berduan, gero zaintuen onduan. Sortzen dituzte lagun zarrauen, ez dakitzen bai nazpila. Ni berriz orain hauen zan arte, ez nago oso tranquila. Neure aukera etorri zaita, minua zantuen bila. Nekartetik Pedro Maria, ordaino izan. Bai, berriz, irakurri egingo dizuet 3. bertsoa. Sortzen dituzte lagun zarrauek, ez dakit zenbat nahaspila. Ni berriz orain hau esan arte, enago oso tranquila. Neure aukera etorri zaita, ninua santuan bila. Nere partetik Pedro Maria otaino izan dadila. Hori guztia, 1962an gertatu zen. Baina ordurako, noski, gure Patxi Iraola ere otaino zaletu omen zen. Aurrera, Patxi. Hasteko galdera bat. Zuen altzinean txapelketa hartan? Han ez nintzen, baina han bertan izan baniz bezalaxe, entzunuen etxetik, irratia jarri, eta han egondu nintzen txapelketa hasi, eta bukatu arte, belarrik kendu gabe, eta oso ondo entzunuen, bai, txapelketa hura. Eta zer ditzen, zera otaino barkatu Uztapideren bertso hauek? Oso ateraldi politia, iruditu zitzaidan nahi orduan, basarri gizu garezko bertsoak kantatu zituen, beti kantatu izan dituen bezala, oso bertso maila handiko bat ziren dira, basarri bertsoak. Baina Uztapidek egin zuen ateraldi hori izugarri gustatu zitzaidan. Santu edo patroi bezala, edo eskatu zioten, edo galdera bezala egin zioten, baina ez dakigu, Pedro Marire ere, nun izango dan, badakigu, ez dala, batikan onda, santu bezala zeatu, baina asko gustatu zitzaidan, ezegatik, Pedro Mari urduarako zautzen nuen, eta beti oso maila goiko gizon bat juzgatu izan dut bertsolari bezala,
bersolarien aitza bezala juzkatu izan dutet, nik Pedro Mari Otaño, eta horretxegatik gustatu zitzaidan, Uztapiden ataldi hura izugarri gustatu zitzaidan. Bai, horturako zu Otañoz zaletuta omen zinen gaina erabat. Nun zaletu zinen Otañorekin? Bueno, ni Otañorekin zaletzen edo Otañola puxka bat ezagutzerako, behar da bezala ezagutzen hasterako, hogeita pare bat urteola izango nituen, soldadu neola. Lehendik banituen aitzeragola, bueno, berso, aita semeak eta beste mutilko eskor bat izu horreko, eta horiek norbait entzuna nituen, baina bere, hola, ez nuen poblamentuz o bere berso zaz, enuen bitarte izan jabetzeko modurik. Eta han soldauzkan geduela, beste lagun batek liburu bat antzebilkin gaura botatzen zuen, aldamen ere baita, hola, eta alago baten nien egon aldera aiatu zen liburu hori eta behiratu nion da. Pedro Mari Otañoren liburu bat, behida pixkat hasi nintzen da, bueno, zeituan, bane bilkin deseoa lehendik, Pedro Mari ezagutzeko eta Pedro Marin liburu bat izateko deseo hori ere bane bilkin da, esan nion zeituan, hau liburu hau salduko aluketa, bai model, emaia duro bat eta hitzako, esan ziren da, bueno, bale, zeitu aremanion, duro bat eta ala gelditu nintzen liburuarekin, eta geroztik makina buelta eman dionik liburuari, eta, bueno, asko lagundu diala uste dut, bersoa zerdan ezagutzen, zerdan rimatzea, zerdan neurtzea, eta bersoaren joskera, eta hoiek guztiak, handik hartzen, asko lagundu dit liburu gorrek. Makina buelta eman diot, nik eri arrezkeo. Ze urtetan zan hori? Hori zan, 1956, 56 56an, eta orduan, beraz, durua zenbat zan orduan? Orduan durua pixka balio zuen hartzen, Orduan duro bat izango zen, gizonaen ordu beteko lan naula. Gizonak ordu bete lanin beharko zon duro bat irabazteko. Eta guk, gara jartzen, iluntzeko paseoako garaien, beti ateatzek ginen, Donostia, libre bagenan mitzat, guardi olako zarbait ezpazan. Eta hor, meindatzeko oitura getuen, nunbait. Edo parte zargo tabernan baten, edo loiolan bertan ebai askotan, Donostin loiolan ginen da. Eta orduan, meindatzea patze gendun guk, amairu bezta inguru hori patze genduen. Meinda izatezan, antxala da pixkan bat, eta gero, beste xerrak txiki bat, handietzan izango baino, arraz pare bat, eta beste ardoa bintzat, kafe egetezken duen hartzen, baino, hola xeite genduen arrantxoa. Eta poliki moldatzen ginen, amairu bezta hola izatetzen. Horregatik, durua zehozartzen hartzen, zerbait bat zen. Ederki. Aurrera eginez, urteetan, 1975 zizurkilen omenaldi handi bat egin zioten Pedro Mari Otañori eta okerrezpanago zu bertan zinen. Bai, han pasatu genduen eguna, bai. Goizean hasteko ordurako joan ginen, eta goizeko saio danak entzun gindu zen, eta gero, bazkaltzen nintzen, baino nunbait bazkaldu genduen bilagunan edo hor nunbait eta berriro arratsaldean hango berso eta bazkalondoko festa hori hasterako berriro ginen da han pasatu genduen eguna, egun zoragarria. Beraz, goiz eta arratsaldeko saioa? Bai. Gogoan dituzu orduan kantatu zuten bertsolariak? Bai, ez dakitanak esango ditu da, baina bai, antziran, Sarri Uztapide, Lasar Zelaz Gautxiki, eta Salvador da Matin da, Azpilaga Lopetegi, eta orduan maila pixka bat zuten bersolari danagan izango ziren segurasko, ez dakit, Agirre eta Liza Sotoriek egan izango ziren, nik uste, danagan zirela, egun hartan. Eta bersolari gogoan? Ez dut bersolari gogoan, ez dut. Beraz, ez dakit, Jon Azpilaga aipatu dut, eta berriro ere mikrofonora ate beharko dugu Jon Azpilaga, ea, ez dakit, berak zer nolako testigantza ematen digun, eskerrik asko Patxi. Jon, gogoan alduzu egunura? Bai, ikeragarrizko jende bila izan zen. Patxik izan bezala, bertsolari denak antzila usteet, Agirre, etzan, horretzen naiz, Agirre, arratzaldian azaldu zen, gero Lasartite bilak beste nobaila bersota juteko.
Egun hartanan kantatu ziren bertsoak Loiola irratia jaso zituen, da hurrengo egunean, astelena, lanetik gerten da ni Ondarroako bar marinelan nengola, botatzen aizan, bertsoaile botatzen aizan, da baso erdi hartzen nengola, nik botan nuen bertso hori ere, han bota zuen, da mostra hori inzeudenak etxalua gozuten, eta berren egon zinak, Barkatu, ze bertso? Botan nuena, behar bada honen atzan izango, baino parean joko nuen, edo alazan, da arrazaldien Baskal onduen, Michelena kantatu ondorenik kantatu nuen, da gutxi gora bera, hola zen. Bere lurraren maitalea zan, ota inotar Pedro Mari, gu ere ala gera guzio, lagun daiegun elkarri, haren ezurrak Santa Fen daude, behar litzaske ekarri, ta Errekaldeko intxaurra hundien, azpiko lurrean jarri. Eskerrik asko, Jon. Gero bapatien kantatzen omen dituzte bertsoak plazan, gero kapaz dira bertso hori bera ez dakinun kantatzeko, eta bar, hauen almazenak, bertso guztiak sartzen dira hauen almazenean. Eta azkenik, Angel Mari Peñagarik honoren testigantza falta zaio, eta ez dakit, hau ere liburu batekin datorkigu, liburu xarra, ez dakit... Bai, ikusten duzu ez, da? Liburu xarra, dola edo ala forratua. Beira, une hau, barkatuko diazue, baina une hau aprobetxatu nahi dut, eskerrak emateko, liburutxo hau opari egin zidanari. Nere bizilaguna dan Vicenta Garmendiari. Oso jakin berria dut, oso jakin berria, bere anaiena dela omen zen, ez da egit. Bere anaia Mikel Garmendia, bilauna oso ezaguna da, gainera zinegotzi da, Mikelek ez zuen jakingo nun zegoen liburua. Eta bere arreba Vicentak ez zuen jakingo neri zer opari egin zidan. Pedro Mari Otañoren bersoak ala jaina. Gaztean nintzen, 19 urte, bazekien berstoko afizioa nuela, hau oparitu zidan. Gero, Soldauska joateko garaia iritsi zen, Kordoban egin nuen kanpamentua eta Badajozera destinatu ninduten, eta Badajozera eraman nuen perlau, bitxi hau. Hemen, nik ez dakizuten noski ez, zenbat malko isuri nuen liburu irakurriz. Hemen jartzen duen, oainik neguan daukat, 29. horri aldean, Aitona Gizagaxoa izenburuarekin. Hau irakurri nuen, ez dakiz zenbat aliz, ikasi nuen eta behin da berriz malkoak isurtzen dituen. Eskolaretik urruti nengoen, baneken Pedro Mari Otaño Amerikan ibilia zela, ikastola sortu berriak, artean 10 hilabete soldauska falta zitzaidan, eta behin da berriz irakurri egin nuen. Izango ditu, uste dut, 76 puntu desberdin dituela, olerkiak. Sinistu nahi diazuet, dana buruz ikasi nuela. Oraindik ere ordu erdi bat pasako honik hau irakurtzen, okerra asko egin gabe, botako nuke hemen. Hemen dago, Pedro Mari Otañoren bersoak kuliska sortaren perla prezietua. Hemen daukat. Guk ordu erdi bat ez diogu emango, egun osoa dauka, bilar, hementsen bertan esango bai ditu bertso hauek, baina ez dakiten ikustu dut. Barkatuko ideak. Momentu dut, 2 minutu emango, minutu bat emango diak. Minutu bat. Aitona Gizagaxoa, azten da bezala, entzun ondo, nola deskribatzen duen, nola esaten duen, udaberriko usai gozozko, iluna bartxo batian, Donostiatik urruti gabe, uriontako partian. Baserritikan onuntz datorren, bide txigor politian, sagarda gaztain aritz elorri, urrizta lore tartian. Azpikaldian errekatxoa, marmariaz ostopian, eguzkiaren azken dizdizak
arunzko mendi tentian, lautxorikume kabi batian, txilararteko otian, kukuta beste txorien kantak, baso guztiak betian. Gauzaue denei begiratuaz, hemen gure lur maitian, netorren eta alako batez, jiratxo bat ematian, aitonatxo bat aurkitu nuen, eserleku arlotian, berekin zeukan penaren kargak, lurrera ia botian. Garaita leku pozgarri hartan, gizon ura ikustian, alaitasunez inguratua hain egoera tristian, bere ganatu nintzaion zerbait hitz egiteko ustian. Eta gero esaten du, arnaz lodi bat irten zitzaion, petxu estutik jasua, talenbiziko hau esan zuen, gure euskera gaxua. Eta horrela segitzen du, esaten elkarrizketa bat. Eta luzea, horretan. Orduan. Bueno, segituko nuke, baina ezin da beste baten... Beste batien, ez, Bilar. Bilar berri hemen izango dugu Angel Mari Peñagarikano, eta Angel Mari Peñagarikano etorreko zaigu Patxi Iragolararekin batean beste. Eta kontalariarena, Angel Mari Peñagarikano perak egingo du, eta Patxi Iragolak egingo du Atonaren papela, baina hori bihar izango da tamalez. Tamalez, zorionez hemen izango gara eta entzutera etorrita. Eta bukatzen hasteko hirugarren txanda batian, nik uste hemen ditugun hiru bertsolari hauek merezi dutela azken hitza edo eskaintzea, ez dakit, zerbait gehiago baldin badute, besteri baldin badute, Pedro Mari Otañori buruz esateko, esan dezaten edo bertso bat gogoratu, edo dana delako pasadizo bat gogora ekarri, eta ez dakit, beraiek ikusiko dute. Beraz, Jonas Bilega, aurrera. Ez da erreza Pedro Mari Otañoren gandik bertzoi onena hau da, eta beste hori da esatea. Dana ditu honak, txarrik bat bedare ez du, da baten bat baldin badoa inkasartzen bat egin, ez da bere errua, imprentan utze egin dutelako edo lako bat. Pedro Mari Otaño getzuen bertso txarrik bat beda ere kantatu. Da, ikeragarri honak, lehen esan dut, hainbeste bertso sorta ditxula honak, baina neri gehien zamar gustatzen zaizkidenak Kubako anaian, gerra. Han lehen biziko azerako bi bertsoak dira oso, neri oso onak iruditzen zaizkit, bere ezaerak eta bere moldatzeko era ala dielako. Da, hola die. Gure lehenengo guraso aita, adanta ama ebaren, lenda biziko semeak Kain, da Abel izan ziraden, baina kondairan ikusten denez, bilak anai sortu arren, behin ere zidan iritsi izan, maite izatera alkarren, horra munduko gerra guzien, sustraia zerrek dakarren. Kain ta Abel izanagatik, munduan bi anai bakar, behin ere ziran iritsi izan, maite izatera alkar. Kain gaiztoak Abel justoa, hil zuen alde zinaskar, eta gerostik esan lezake, bizi gera lasutagar,
ta oraindik ere mudatutzeko, itxura guzitxo dakar. Eskerrik asko Jon Azpilaga, eta berriro ere hitza Patxi Iraolari emango diogu, berak bere aukera edo bere azken hitza esan dezan. Bueno, aukeratzen oso zaila da. Pedro Marin Otainon berso onenak ez dakit zein izango diran, baina gaur hemen kantatzeko ekarri ditudanak, ondo iruditu eta ekarri ditut berso batzuek. 6 berso dira, eta 6 horietatik 3 kantatuko ditut. Hoien izenburua edo, titulua edo izenburua, Urte berri. Euskaldun jator on Lucio Kortejarenari dongitu ba. Hau da, berak izenburuan hartzen duen hitzak hauetira. Eta gero, hor beste lehenengo bersoan, agertzen da beste hitz bat, ez da nik ez nuen neonak ere ulertuko, ez baldin malitz egon erderara edo itzulia, da esaten du, dierriak, da dierria erderaz esaten du naziones, beraz nazioak esan nahiko du euskeraz. Eta doinu zar batean, kantatuko ditut, gure amazanak erabiltzen zuen doinu bat, berso zahar batzuek kantatzen. Eta honela dira. 20. eunkian kristauen bizitzan, 2 urte inguruak dauzkagu destitzan. Begira herriak zer nola dabiltzan, elkar porrokatutzen nun aiarakintzan, aurreratutzen goaz txangurruen gizan. Gizon eta herriak dabiltza beldurrez, elkar zelatatuaz legorrez ta urez. Itzederrak esanaz barrendik gezurrez, zein dira de gaiztuak besteak baiguez, indarra nagusita gogorrena juez. Asko aurreratu da baina zertarako, espada nahitasunik elkarren ganako. Atzaparrak dabiltza bihurturikako, bestientzat bezala Euskal Herrirako, ez dugu arrazoirik gutxi geralako. Eskerrik asko Patxi Iraolari, eta azken hitza Angel Mari Peñagarikan orentzat. Badakik, aurrea. Bai, Jonek esan duen bezala onak asko ditu, baina nik betirako gogoan hartu nuena Aitona gizagaixuaren olerkia da, eta hemen zaudetenok, da irratitzen zuten zaudetenok asko sentitzen dut, baina nahiago dut gargauden loekin indar berritu, eta nire indar guztia bihar hemen ustu ura arraziteatuz. Beraz, Pedro Mari Otainoren onena uste dut bihar entzungo duzuela hemen. Beraz, sentitzen dut gargo batik. Eskerrik asko. Besterik ez. Badakizue, bihar beste saio bat izango dugu, saio berezia, kantaldia, Hurbil eta Txomin Artolaren kantaldia, eta hauekin batera jardungo dira
Angel Mari Peñagarikano eta agindu bezala Patxiraola, eta hemen izango ditugu bai Jon Azpilaga eta baita Jesus Egile Horrere. Besterik ez, eskerrik asko etorri zeratenoi, eskerrik asko Euskadi Irratiari, eskerrik asko Joseba Txarri piano joleari, eskerrik asko Jon Azpilaga, Angel Mari Peñagarikano, Patxiraola, eskerrik asko Julia Meloki, eskerrik asko guztioi, eta gabon pasa. Bueno, honen bestez, eskerrak emanda daude, Pello esnalen bidez. Nik orain notiziatxo bat eta hau Azpilagari gustatuko zaio behar bada. Irratsaio hau irratitik zuzenean ematen ari ginela. Iñaki Asegin Olazak deitu du, berak esan didanez. Angel Mari Peñagarikan ondo ezagutzen du, pelotari izana. Eta berak omen dauka etxean bersolaria, liburu hori. Azpilaga aipatzen zuen horren kopia bat omen dauka, baina beste kopia bat egiteko arazorik ez omen dauka, Jon Azpilaga berarekin harremanetan jartzen balima beraz Jon, notizion bat eta hori importantia da. Eta gaurko bukatzeko, nolabait ere nik gogoratu nahi dizuet, guk gure hirugarren eta azkeneko ekitaldia bihar izango deula, Pellok esan duen bezalaxe, bihar batez ere Pedro Mariren bersoak entzungo ditugu, Hurbil eta Txomi Artolak, Aitasemek, euren modura, euren estilora kantatuak, eta gero bersolari hauek Otainorren omenetan. Bihar batez ere kantua izango dugu, gaur baino gehiago eta atzo baino gehiago. Bihar Pedro Mari Otaino eta bere bersoak gaurko modura jarriak. Hori bihar, baina badaukagu beste lotura bat, larunbat arratsaldeko berso eguneko jaialdiarekin. Euskadi Irratiak alaxe eskatu zion, berso zale elkarteari, ila aurten berso egun hori, Otainorren omenez izan, ote zitekeen, nola eta Hilbeltzaren 26an betetzen dira 100 urte, bera Ameriketara behin betirako joan zela. Hortan bat etorri ginen eta hortik aurrera, gu saiatu gara, egun hortarako ere zerbait prestatzen. Eta hemen dauden bersolari hauek, eta beste batzuk gehiago, Otainorren bersoa kantatu zarituko diran, eta publikoari sarrerarekin batera, berso paperak emango dizkigu eskura gaur zui eman dizkizu egun bezalaxe. Eta han kantatuko ditugu bai Aitasemeak, lagundurik handanoi hasten diran bersoiek, eta baita ere limosnatxo bat. Iruditzen bazaizue, ez da joateko asmotan zeraten, baina ensaio gisa egin dezakegu hemen. Gainera horrela, aspaldi publikoan kantatu dezuen bikote bat duo eginez entzuteko aukerarekin. Hortarako ekarri dut nik Jesus Egile Horrena eta Jon Azpilagarekin arituko da. Joseba nahi duzunean, eta zuek ere, badakizue. Gizon buruzoi bizar zuri bat, binako luren gainian, kale eskinan ikusi nuen, inora ezi joanian, taberan orzan jakin nahian, inguratu nintzanian, limosnatxo bat eskatu zidan, jainkoaren izenian. Zerbait emanaz galdetu nion, azan orui orenian, jaiotzatik alzeukan ala, gaitzak hartua mendian. Erantzun zidan ez enia ez, nisasoian nuenian, ez nuen uste iritsitzerik, honetara azkenian, gaur limosna bat eskatutzen dut, jainkoaren izenian. Eta segitu zu
Ni aurren xamarri biltzen nintzan, beti edo gehienian. Nekatu gabe aitxaikoaz, aldapik luzienian. Ezan burura asko etortzen, duala gebiltzanian, gero limosna eskatutzerik, jainkoaren izenian. Etxerako bide hartu beharko dugu, Gabon izan dezazuela, bihar arte.